Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiz. Izan dezagula gure alde jauna, Bonifazio martiri santua, ark hitzez irakatsi eta odolez aitortu zuen sinismena guk sendo gorde dezagun. Eta gure egintzetan ausardia zagertu. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Timoteori egindako bigarren epistolaren hasiera. Paulok, jainkoak ala naita, Jesu Kristoren apostolu naizen honek, Kristo Jesusengan dugun biziaren agintzaria hotsegitera deitua naizen honek, nere seme maite Timoteori, grazia, errukia eta pakea zuri. Jainko aitagatik eta Kristo Jesus gure jaunagandik eskerrak ematen dizkiot, nere arbasoek bezala, bihotz garbiz sarbitzen dudan jainkoari. Zu gogoan zaitu dela, gauta egun etengabe egiten ditudan otoitzetan. Bizkor ezazu nere esku ezartzeaz zuregan duzun jangoikoaren grazia. Jangoikoak ezbaitigu beldurrezko espiritua eman, indar, maitasun eta neurri bidezko espiritua baizik. Ez izan bada, gure jauna aitortzeko lotsarik, ez da ni haren giltzapeko naizen hau aitortzeko ere. Bestela baizik, eraman itzazu nekeak, nerekin batean, berri honaren alde, jangoikoaren indarrez. Berak salbatu baitu, eta dei egin digu bizi santura. Ez gure egiteengatik, baizik eta bere erabakiarengatik. Eta gizaldi guztiak baino lehen, Jesu Kristorengan eman zaigun graziarengatik. Grazia hau agertua izan da orain, Jesu Kristo gure salbatzailea azaldu denean. Honek ondatu du heriotza, eta argitara atera bizi ustelezina berri honaren bidez. Evangelio horren berri emaile, apostolu eta irakasle jarria izan naiz ni, eta horregatik daramazkit neke hauek. Baina ez naiz lotsatzen badakit eta nori sinistu diodan, eta ziur nago baduela harek indar nere gordailua zaintzeko azken egunen arte. Jaunak esanak. Erantzun saioa, zugana jasotzen ditut jauna begiok. Zugana jasotzen ditut begiok, zugana, zeruetan zauden horrengana. Morroien begiak begira bai daude nagusien eskuei. Neskamearen begiak etxeko andrearen eskuei. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan hurbildu ziren Jesusengana saduzear batzuk, berpizterik ez dela dioten horietakoak, eta onera galdetu zioten, maixu, Moisesek hau utzi zigun idatzirik, norbaitia nahi hilko balitzaio, eta honek seme alabari gabe uzten badu emaztea, har dezala hildakoaren anaiak emazte hori, eta sor bezaizkio ondorengoak bere anaiari. 7 anaia ziren bada, ezkondu zen zaharrena, eta ondorengorik utzi gabe hil zen. Hartu zuen bigarrenak alarguna, eta ondorengorik utzi gabe hil zen. Berdin hirugarrena ere, eta 7 inork ez zuen ondorengorik utzi. Haien guztien ondotik hil zen hauen emaztea ere.
hilen berpiztean berriro bizia hartzen dutenean, haietako 6 emazte izango da. 7 izan baitzuten emazte. Jesusek erantzun zien, oker zabiltzate hortan, ez duzu ezagutzen, ez liburu santua, ez jangoikoaren ahalmena. Hilen artetik berpiztean, ez da ezkontzarik izango, zeruko aingeruak bezala izango dira. Hilen piztueraz, ez aldozue irakurri, Moisesen liburuan, sasiko hartan jainkoak esan ziona. Ni Abrahamen jainkoa naiz, eta Isaaken jainkoa, eta Jakoben jainkoa. Ez da hilen jainko, biziena baizik, oso oker zabiltzate. Jaunak esana. Hemen etu dugu evangeliontan, Jesusen erantzun, esan genezake, haundi horietako bat. Saduzearrak hasi ziren halako ridikulora eraman nahi ez. Hain zuzen ere, haiek bukatzen baizuten betiereko bizia, piztuera, oidena, eta Jesusek, eta horregatik esan nahi zuten, norekin egongo da ezkonduta. Zenbait senar, eduki izan dituen emakume bat beste munduan. Baina haien intentzioa zen nolabait ere ridikuloan uztea Jesus horren inguruan, hildakoen piztueraren inguruan. Eta Jesusek erantzuten die ezberdina da, ez dira ezkonduta egongo. Hau da, heriotzak ezkontza hausten baitu. Eta gero esaten die oso oker zaudete, liburu santuetan argi agertzen baita betiereko bizia. Hoixe da, Jesusek garbi uzten diena bere garaikideei. Saduzearrak izaten ziren horren kontrakoak, bukatzen zuten betiereko bizia, baina farisearrek ordea bai sinisten zutela. Eta horrekitzen zituzten haien arteko eztabaidak. Eta puntu horretan, farisearrak Jesusengandik askozaz ere gertuago egondu ziren. Eta gaur Elizak ospatzen du San Bonifazio, 7. 8. mendean bizitutako monje bat, apezpikua, misolaria, bera britanikoa zen, baino bere lan gehiena gaur egungo Alemanian egin zuen, garai hartako tribu germanikoen artean, Jesusen berri ona zabalduz. Eta horrek ere, nolabait ere ulertzen ematen digu, Eliza misolaria dela. Edo kristauok halako misolari borondate eduki behar degula. Jesusek bere apostoluei eskatu zuelarik zoazte mundu guztira eta zabaldu berri ona, askotan gertatu da, urrutitik gaiatutako pertsona bat bertan sustraitu bestelako kultura, hizkuntza, mentalidadea bere ganatu eta izugarrizko lan bikainak egin izan dituztenak eta horietako bat Bonifazio dugu. Germanoen artean, bera beste haietako bat bilakatu zen eta hain zuzen ere izugarrizko lan apostolikoa eta evangelizatzailea burutu zuen bere garai hartan. Martiri zutenez, gorriz ospatzen dugu bere eguna eta eskatzen diogu guk ere eduki dezagula berak bezala gure fedea besteekin konpartitzeko borondate hori. Egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatzen dugu, bereziki munduan zehar dauden misolari guztien alde. Jangoikoak bere indarra, bere argia eman dezaien, eska dezaiogun jaunari. Gure indarroak ere gogoan hartzen ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Jose Juan Larralde eta Andres Zestau. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta hona bihotzez egiten dizkizu gure eskaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
jainko ahal guztiduna. Onartu, Bonifazio santuaren jaia ospatzean egiten dizugun eskaintza, eta egizu jaunaren ekaldiko misterioak ospatzen ditugunok, sakramentu egina bete dezagula bizitzan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai, eta zuzen bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko al guztidun, beti ereko horri, Kristori jarraituz Bonifazio martiri santuak, zure izena aitortzeko isuri zuen odolak, argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure ahalmena agertzen bai duzu, eta indartsu egiten indarri gabea. Zure testigu izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri, etengabe kantatuz. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Jose Juan Larralde eta Andres Zestau. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkiko arren, guk guztio betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi
eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Batera gaitzazu, jauna gaitz guztietatik, emai guztu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi goizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bintotxa, Hona hemen jangoikoaren bintotxa hona munduko pekatuak entzen duena zoriotsuak jaunaren maila deituak. Oh,
Egin dezagun otoituz. Hartu dugun sakramentuak bizkor gaitzada jauna. Egizu Bonifazio santuaren oroitzapenean poste giren hori gertadakigula onuragarri. Haren apostoluk hemenaren ikasbidea, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Berinka zaitza dela jaiko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.